Kaixo, bideogida honetan ikusiko ditugu adimen artifizial sortzailea, edukik sortzeitun adimen artifiziala erabiltzeko hainbat aplikazio. Gehienak ezagunak izango dituzue, baina beste gabe bideogida honetan aipamenak ingo ditugu eta bakoitzen ezaugarri nabarmenenak, ez hasiko bakoitzekin lanen, baizik eta aipatu besteik ez eta bakoitzen ezaugarri nabarmenenak aipatu. Bai. Orduan, lehenengoa, hasiko gehan nola ez ChatGPT, gaur egun behintzat ezagunena dan adimen artifizialeko aplikazioa. Bai, hemen badakizue ChatGPT honetan, eozin adimen artifizialeko aplikazio, eozin aplikazioetan bezala, posibletela bersio honetan logeatu gabe da kontui gabe lanitea, edo posibletela saio bat, kontu bat sortu eta nire erabiltzaile kontukin hemen lan itea. Jakin, ChatGPT honek badula bersio bat Pro edo Premium izenekoa ordaindu behar dana hilero, eta orokorren erabiltze duna izateala bertsio librea, doakoa, gratuitoa. Orduan honek ez ditu Pro edo Premium bersio horrek dauzken aukera guztiek ez dizkiu eskaintzen. Baita ere aipatu, eozin adimen artifizialen bezala, saio bat hasita adimen artifizialeko aplikazionekin lanitea, esan nahi du, nire erantzunek, nik jartzizkioten galderan erantzunek izango hiela nire historialari lotuta. Hau da, izango da, zehatzagoa, doitugoa izango erantzune. Zer badaki adimen artifizialak zertaz hain nahi zen. Historial bat gordeko, jakingo dituze, gai eta zitzein deten orduan, ikusi beharko genuke edo saio bat hasita edo hasi gabe. Beti ere badakizue, adimen artifizialeko eozin aplikazioetan, gure ikasleen edo gure irakasleen edo familietako datu pertsonalak ezin teula sartu edo erabili bertan. Hau aipatuta gero, aipatu nahi dizuet beste pare bat, beste adimen artifizialeko beste bi aplikazio. Eta daude lotuta pixkat hemen Erkidego Autonomoan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak irakasle guztioi, ikaskuntza publikoko irakasle guztioi, irakasle.eus kontu bat esleitu digula. Kontu horri lotuta, alde batetik Office 365eko aplikazio sorta sartzeko aukera izango dugu, eta gero baitaren beste alde batetik Google Workstationeko aplikazio sortara. Orduan, ez geha hasiko Office 365 da Microsofteko Office 365eko aplikazio sortan buruz hitz egiten, baizik eta jakin hemen aplikazio sortonek eta irakasle.eusekin sartze bali manaiz, badula Copilot izeneko adimen artifizialeko aplikazio bat. Hau, da Pro edo Premium bertsioa, hau ez da doako bertsioa, erabiltzaile gisa Jaurlaritzak hezkuntza sailak eskaintzegun kontu honekin, irakasle.eusekin, mugai gabe edo limite gabe erabildezakeulako Copilot. Copilot honen ezaugarrik, irikitze bali mazue, baita ere hemen daukazue prontak, hau da, gure testu sartzeko aukera badaukezue, galderak iteko, aurreko bezala ChatGPTek euskeraz erantzuten badakila, da inglesez edo jartze bali madeu erantzunek izango hiela edo erderaz jartze bali madeu izango hiela erantzun zabalagok, Copilotek euskeraz erantzuteu, ChatGPTek bezala. Orduan, alde batetik ikustezue, azaltzea zaigu hemen idazteko aukera, gure historialekin dola, baina badau beste aukera bat, adibidez dokumentu bat irikitze bali mat, hemen hau Edge izeneko navegadoren, hau da Microsoftekon, beak badu hemen eskubitan plugin bat, Copilotena, aktibatze bali mat, hemen jartzizkioten galderak edo itizkioten eskaerak dokumentu honekiko izango hau da, nik esan dezaket hemen jarri eta adibidez mikroinformatika sistemetako oinarrizko kurrikuluma, eta honi buruzko galderak itea dauzket, o esan dezaket, hemengo ikasketa maitzetan oinarrituta eta hemengo ebaluazio irizpideak aintzat hartuta sortu mesedez galdetegi bat.
nire ikaslekin praktikan jartzeko. Modulo jakin bateko ikasketa maitza eta zein naiz. Orduan ikustezue Copilot honek baditula bat itxura orokor bat, chat GPT eta bezala, eta gero beste alde batetik badula Edge navegadora erabiliz, badula aukera bat hemen eskubitan Copilota irikitzeko. Beste aukera badakeu irakasle.eusekin Microsofteko Office 365 aplikazio sorta sartzegean bezala, badeu beste aukera bat Googleeko aplikazioetara sartzeko. Googleeko aplikazioetara sartze bali manga, hemen ez gehaziko Googleeko aplikazioetara zitzeiten, baizik eta adimen artifiziala eta zaiganez, hemen badeu baitere Gemini izeneko aplikazioa. Eta hemen baitare dakeu lan iteu chat GPT edo beste ozin adimen artifizialeko aplikazio bezala. Bertsio baitare da, bertsio osoa, hau ez da moztuta, ez da chat GPT-en erabiltzen duen bezalako bertsio libre bat eta gaur badaula beste bat pro edo premium, bertsio hau osoa da. Orduan bai Copilota eta bai Gemini, bi adimen artifizialeko aplikazioak, gure esku dazkeu bertsio oson irakasle.eus kontue erabilita. Bai baten eta bai besteen kontun izan behar duna da, gure ikasle, gure irakasle, gure familiko datu pertsonalak ezin dintuela bertan erabili. Hau da, lehen Copiloten aipatuetena, hemen jarriet oinarrizko kurrikulum diseinu bat, hemen ezingo nuke inoiz jarri, eta galdetu Copilotik galdetu ikasleen faltak edo agertzean kalkulu horri bat. Hau da, datu pertsonalakin, adimen artifizialan, ezin geha ibili. Beste bat aipatzearen, chat GPT aipatu deu, Copilot aipatu deu, Gemini aipatu deu, Claude aipatu nahi dizuet, garen ez bertara sartuko, telefono numero hautatzulako, baina neko txukun dabil, eta bati bat, nik usteet, ez dakit, baina euskaldunena beha ez ote dan, Claude hau, da emaitza txukunenak euskeraz beak ez oteitun ematen susmoa dauket, orduan, chat GPT, Copilota, Gemini eta Cloud, baditu, helburu orokorreko adimen artifizialeko hainbat aplikazio, Gero beste bat dakeu baitare, desiente erabiltzeana eta honek bere iturrik aipatzizkuna nondik jandun galdera bat iti baldin badeu, eta da Perplexity izeneko adimen artifizialeko aplikazioa. Jarri dut galdera bat, zer da gaitasun digitala, eta eman dit beak definizio bat, baina gero hemen bati bat kuriosoa da esateitela ze iturritatik, lehenengo hau adibidez da Wikipedia, eta bigarrengoa da ikasten ikasbil, gero hemen hirugarren beste iturri bat dau etazi, hau da teknikako etaziguneko gunetik ateratakoa, orduan ikuste definizioa nondik ateradun aipatzeitena, Perplexity. Eta jarraitu horrela, badeu baitare hemen eskuarten, ez ja proposito helburu orokorreko baizik eta prompt bat idatzi, testu bat idatzi, eta irudiek sortzeko aplikazioa, adimen artifizialeko aplikazioak existitzeie. Adibidez, leonardo.ai. Leonardo izeneko adimen artifizialeko aplikazioa. Hau bezala badaude bat baino gehiago, ez du esan nahi hau erabili behar dueni, baina jakin badaudela testutik irudita sortzeko adimen artifizialeko aplikazioak. Gero kontuatuko zate, hemen aipatutako hainbat aplikazioak erabilik izango diela beste aplikazio batzugatik, adibidez Canva aplikazioak adimen artifizialeko ataloak badu eta erabiltzeu Leonardo irudik sortzeko. Eta hemen egizan, hau da gaurko fetxakin badazkeun batzuk, igual berabilinakola. Hemen jarriko izuet zerrenda bat, daukezuek ClickUp aplikazio bidez sortutako zerrenda bat, nun gaurkotzen nahi dien eta azaltzen zaizkiun hainbat adimen artifizialeko aplikazio, baino helburu arabera sailkatuta. Datu analiziako, web diseinuako, audiorako, edukitako, hemen ikustezue zerrenda oso bat. Beraz, honekin bakarrik aipatu nahi nizkizuen
aplikazio batzuk, eta animatu hauek erabiltzea. Beti ere jakin da datu pertsonalak ezin dituela bertan erabili.